baserritxo batean, Bitxi eta Txilin izeneko hilore bizi ziren. Bitxilore bere gauzak hartu eta saltoka lorategitik alde egin zuen. Bidean, Barraskilok Bitxilore ikusi eta esan zion. Kaixo, Bitxilore, zelaiteke zale lorategia. Lorategian aspektu zineziko. Bai? Ausarta zalela, kontuz menian, animali askoren eta jan egingo kokatuzte. Bitxilorek aurrera jo zuen eta zuhaitz artean 5 untxi ikusi zitu. Zoragarriak iruditu zitzaizkion. Untxiak batera eta bestera korrika zebiltzan. Bitxilore untxiengan hurbildu eta esan zien. Kaixo, ni Bitxilorena, betiko daiteke zuekin? Ez eta ez. Zergatik esango zuen? Urik asko korrikari eda asko atzerrin zaigulako eta zuk ezulako korrikari egin. Bitxilorek oso triste alde egin zuen aldi. Bidean, abesti polita kantatzen ari ziren 5 txori ikusi arte. Bitxilorek nahigabetuta alde egin zuen handik. Urmael bateraino iritsi zen, eta igeritan zebiltzan posta batengana hurbildu eta ertzetik esan ziren. Kaixo, ni Bitxilorena, betiko daiteke zuekin? Ez eta ez. Zergatik esango zuen? Guri uretan igeria egitea asko atzerrin zaigulako eta zuek ezin dezulako egin. Bitxilore, burumako zegoa da, han non ikusten dituen har batzuk eta galdetu ziren. Kaixo, ni Bitxilorena, betiko daiteke zuekin? Ez eta ez. Zergatik esango zuen? Guri arrastaka ibiltzea asko atzerrin zaigulako eta zuk ezin dezulako egin. Bitxilore, bere alde egin zuen handik. Pausoka zijoala, jolasean zebilen matxin saltotate bat ikusi eta beraiengan hurbildu zen. Kaixo, ni Bitxilorena, betiko daiteke zuekin? Ez eta ez. Zergatik esango zuen? Guri saltoka ibiltzea asko atzerrin zaigulako eta zuk ezin dezulako egin. Bitxilore etxita alde egin zuen handik. Basorek itxi zenean, gaua egin zen. Oso negatuta zegoenez, zuhaitz baten azpian eseri zen. Orduan, ontzaren unguak entzun zituen eta beldurtu egin zen.
Eguzkia irten zenean, Bitxilore lorategiran zabiatu zen.
Dani esaiozu. Oro. Dani esaiozu. A ver, bueno, Manel, nahikoa dugu, Zaite ba. Olentzero jartzen duela. Eta nola da bestia? Hemen pasantiatek paper bat eta esaten du. Hemen jartzen Olentzero, patatero, ni badakit irakurtzen, Olentzero, patatero, ni jarriko zaitut bero. Ni txominek eman dit papera irakurtzeko, eta ala jartzen du. Bueno, abestuko dugu deno artean pixka bat. Lehenbizik abestia zein. Serio, orain, hola. Beitu, baino, horrela ez du balio, Ole.
igo daitikan. Bukatu dugu ya, zutago abesti gehiago. Honek agintzen du,
Egizaten dugu Olentzero, horrela ez dizkigute ekartzen postailuak eta denok post. Olentzero. Aitor, utiletxera eta... Bueno, señoritos eta señoritas eta... Aitor. Baina, marido mini gaixoa ia afaldu gabe beratu zen.
Bai, leiho bat eta ate bat. Bai, baina oraindik ez dugu leihorik ireki, Segunda hau. Mantala hemen. Utzi du. Orain zer nik, Dut ez utzi, Oiga, nor da hau? Neria da mantala, Badakizute normek zen? Batzu ez dakizute, sorpresa hartu nuen etxera joan nintzen. Niretzat eskutitz bat utzita zeukan. Eta zuetaz hitz egiten zuenez, pentsatu dut gaur zuen gana etortzera. Eta jakin nahi duzu zer ipintzen zuen eskutitzean. Irakurriko dizuet zer ipintzen zuen. Begira. Kaixo marido mingi, esaten. Badakizu idatzi hau zertarako idazten dizuedan? Zuen laguntza behar dudala. Hainbeste opari banatzeko lagunduko diazu. Jakin dut, ikastolanetako da. Oso txintxoak eta langileak zeratela. Eta horregatik, izugarrizko lan dugu opariak banatzen. Eta zuen laguntza behar dut. Eta hor idatzen dizkitzen zuentzako. Idatzia, olentzen hori idazteko. Eta nire lagun txomin, ungo zaizue, eskutitzen bila. Zuek idatzi eta gero. Idatziko dituzute? Ondoren, txomin, bila ez horreko da, zanta guztiak hartu eta niri eramatera. Eta zu marido mini, lagunduko diazu ez da? Nire zure laguna naiz eta hotxo guztieni opariak emango dizkiagu. Horren handeren doi galatuko diet zuentzat izango diren eskutitzak, zuek idatzi. Bai? Ze ondo,
Mari Domingita Olentzeraren izina. Gau Mari Domingita? Gaur gure ikastolara etorri da, Mari Domingit? Eta badakigu beste bat ere bai. Zein. Olentzeraren ez da Gabonetakoa. Eta atean ze gustatzen du? Laguntzailea, bera lanpeturik dago. Badakizue, baserri batean lan egiten du, han mendian, eta lan asko ditu. Eta han baserrian, bauzka, behiak, untziak, oioak, txerriak, animali asko ditu, eta baratza batean lan egiten du. Eta ikatza ere egiten du, gero, zutondua bero egoteko. Eta zuek, Olintzeroa etortziko baduzu hori? Laizte etortziko da? Menditik jetxiko da plaza hundira zuekin egoteko.
Bueno, a ber, zerbait gehiago galetu nahi duzue txoriek buruz, zozoari buruz? Zer? A ber, zein da? Zuaitzetan? Ja, badakizu zer jaten duen, kaskabetz? Bueno. Ja, zerbait gehiago, Maider? Ez? Vale. A ber, nondik ibiltzenak? Gizonak ibiltzen den tokitatik ibiltzen da. Eta bakarrik ibiltzen da. Beti nola ibiltzen dira horiek? Lagunekin edo taldeka ibiltzen dira. Lodikotea da. Hau lodikotea dala bai. Baina baita ere, zer, parketan aurkitutako txorizoa. Eta bai olako gauzak eta baita ere landareak jaten ditu. Bai, zerbait gehiago?
gustatu egiten ditu oso gauza poliak eta zuloak eta bere mokoarekin, ez da? Altzarotzak, eta ja bukatu aldegu. Ez da? Eneko, aber, zu zer daukazu etxian? Urdina, aber, begira ez guzu, erakutsi ezu beste lagunei, ia zein dan perikitoa. Bale, aber, zer dakizu zu perikitori buruz? Perikitoa ez daka alautza. Ez, arra izango dalako, ez da? Ja, ez dut alautzen, baina jaten du abanu. Ze jaten du? Arratxoa jaten ditu? Albiste, idazte eta karra. Alpistea jaten du. Eta letxugo. Beste duen eman nion dira matxokilla. A ber, eta nolakoa da, perikitoa? Mokoa nolakoa du, luzea ala motza? Motza. Eta dena errepikatzen. Itxe egitea du zure perikitoa? Ez solera, Pio, pio, pio? baina errepikatzen du. Bira ze galdetzen dizu naizea, agia errepikatzen dituen zuek esandako gauzak. Bai. Oie loritoa, zeintzu dira? Pizkan betxa eta pizkat urdina. Urdina pia, badira beste perikito batzuk dutela berdea, orilla, hori bezala, ez? Ziren liburuak. Pero orduan zerbait ikasi duzu txoriari buruz? Baietz, ez da? Parkera joango garenean, ikusiko ditugu txoriak eta bedekabiak. Bai? Loreak eta lanaren. Fuerte, eh? Baina ze kontatuko diezu, lehenengo? Zera salduko diezu? Nola jartzen. Oso, erakutsi duzu. Lehenengo lurraren azpian jarri behar zaiote pepita bat. Hazi bat. Hazi bat jarri behar zaio. Eta ezkioren pepita bat nuen eta erbidearen haziko da jaio. Borez estrella. No, eta eguzkiaren beratasunarekin egin jaiotzen eta jaiotzen uzten zaio. Eta lurrazpitik. Eta lurrazpitik ateratzen zaio. Eta eguzkiaren beratasuna eta argiarekin hasten da lorea jaiotzen. Noa. Eta
Kokatu dezute? Kokatu dezute? Ondua? Hurrengo lorea zein da? Hurrengo lorea? Kokatu dezute, ez? Kolore berdinkoak dira. Orain, Aitor eta Udai eta Aitor. Tulipan eta Udai. Tulipan! Hasi. Hau tulipana da. Tulipana untzen una laka. Tenemos esa persona. Lore mota bota. Oso ondo, lore mota bat da. Kolore askotakoak dira. Oria, Baita gorriak ere ez. Oraindik ez da bukatu. Aitor, esan zaitu. Nahi, nola dute izena horiek, entzun? Beraiek azalduko dute, Beraiek azalduko dute. Ja, ozenki, fuerte. Bene. Txuriak dira. Labarukaldea horia daukat.
kaktusa? Zer da ba kaktusa? Xabier, zer da kaktusa? Jarraitu. Bueno, mesedez, isilik, jarraizazu, Zer gehiago dakizute kaktusaz? Asko pintxatzen du. Ia, zerbait esaten nahi zaigu. Ia berriro errepikatu. Zerbait gehiago badakizute kaktusari buruz? Eta errez simeltzen dira? Iraupen handikoak dira, ezta? Non egoten dira olako kaktus asko? Badakizue? Beira, adibidez, Bai, egia da. bero handia egiten duen lekutan. Nolakoak dira kaktusa? Mota bakarrekoa da kaktusa? Cristian, zuk badakizu ia. Mota bakarrekoa da kaktusa? Ia, baiko, azaldu. Bueno, isiltasuna, Ia, Cristian. Xabier, Cristianek azalduko mendigu. A ber, Cristian. Eta beste batzuk, mostroba bezala ez baino. Nolakoa da hor azaltzen agintzatzezkiguna, nolakoa da? Luzea, ezta? Mota ezberdinetako kaktusak daude. Besterik? Ez? Iaga Marta bukaera maiozu? Ja, entzun orain. Zerbait galdetu nahi aldezute, Ja, zer? Nola kaktusa dira txikia. Baina kaktus guztiak aldira txikiak. Lehengoan parkera gindoa zela, hemen lorategi batean nolako kaktusa ikusi gendun? Txikia? Handia. Karagarri handia. Beste galderarik badezute? Ia, Maialene galdera bat egin nahi du, ia, Maialen. Bueno, entzungo aldezute, Maialenen galdera, ia, Maialen, ozenki, fuerte. Nola jaiotzen dira? Zeintzuk? Ez aldezu, ia, Maialene galdatzen du, loreak nola jaiotzen diren. Kontatu du, ez aldezu entzun. Ia zeinek azalduko dion, Maialeni, baina andere joanaren gelako batek, ia. Ia zeinek. Ia, izea. Egoitz, kanpora aterako zera, Erakutsi jozu mundagoen, eta utzi jozu gai azaltzen. Baina guri erakutsi irudia,
Sebastian eta Aitor. Ia. Intxaurra izan behar du? Hazi bat, ez da? Intxaurrazia, edo krabelinazia, edo... Ia indarrez, hitz egin. Fuerte. Googlean ze landatu genuen? Ze hazi landatu genuen? Ez, ze hazi? Babarruna aleaz landatu genuen. Eta? Ari da jaiotzen. Aizue! Eguzkiaren berotasuna eta ura ere behar dut, ez da? Eta, ondoren, zer gertatzen da? Zer ateratzen zaizkio? Hori baino lehenago, goruntza lurrazpitik ateratzen hasten da haunditu iten dalako. Usten dezute? Oneri ziurra eski beste landare honi bezala, edo hau sartu beharko genuke, lurrazpik indarratuko luke, egunero ura bota, eta olako landaretxo bat jaio goritzen. Nahi bat dute, baina hemen ez dago anaren belago inor. Nahi adezute zuek edarako.
oso